Mitzkeko belodromoan estrenatu da Anosabia Europako joko hauetan eta puntuazioko frogorretan horretan tokia lortu eta ana ez dakit joan den modua ikusita ahoz apore goztuegi egeratu zaizun eta gian e, gehiago esperotzen nuen gorko lastelgeta honetan. Bueno, egia da puntuazio ez da la karrera bat e, on, nere fuertena ez, e, baina bueno, bai nere elburue gaur zan, bat puntun bat lortzea e, ez dut lortu, karrera arraro xamarra izan da eta atake askon eta inorrek etzon ba, bere hartu ba, hori, da, atake hori bertan bera botatzeko, eta hor dut da karrera, eta bueno, gero bero askore itentzen da nik uste horrek ba, bere izan dola ez. E, ez dakit, karrera nire helburue buka eralden moitzea zen, eta moitu naiz, baino balitxekeia ja oso berandu izatea, eta bueno, ez, eta azkenean bueno, zero puntukin bukatu dut, Eta, bueno, egia da ez naula oso pozik, baina, bueno, esperantza dauk eta berbiarko gunen karrera hobeixo gata atzen zaiten. Azken itzuli horietan saiatu zara esan da bezala, hor lau egin duzu aurrera, baina horre elkarlanik ez duzu horkitu, eh? etengabe erreleboan zuri egokitu zaizu iesaldiaren eh, ardura hori hartzea, eta horrela askotan oso zai izaten da, ez? Ba, joi da, ez nik ikusten nuen atzetik, ba, jendeak ba, fuertea zetorrela eta inor, aurren inorrek etxo aurpegi eman nahi eta bueno, ba, ni saiatu nahi ez, baina, baina bueno, jakinen gainen ba, zai ezala eta karo, ba, rapatu digue elmugatik uste de boste o lau itzulia eta gero ja ba, zaildu indit ba, bukarako bukaerako esprinio on obego bat itxaz. Ja, Pena egalitzen zait, eta ba, igual ba, bueno, oain karrera bukatuta, ba, pixkat lehen txego moitu, moitu garko nintzekela ikusi da, Baina, baina bueno, ba, ba ez datera, ez datera eta ba biharko gunen pentsatu beharko doia puntuazioko froa traketxe amara esaten bezala, e, ritmo gabe hartu ez duna, bihar eskartxera begira eta zure aukeri begira lastreketa azkartxeago joatea, hori litzateke eko meni ez da. Bai, bai, eta, bueno, a ber, kar, ritmoa man, geio mantentzen dan, ez? E, gaur gehiago izan da, gelditu, arrankatu, gelditu, arrankatu, egia da bere puntuazia logiko hola dala izatea, baina, bueno, e, a ber, ez, biharko karrera, Esperantza gehiago dauzket, guztoko, oso gustoko dut karrera, eta bueno, ba, eskratxe egia da, dala preba bat, edo oso ondo indekezuna, edo oso gaizki ez, eta naiz eta oso sentsazio euki, baina, bueno, ba, esperantza dauket, biharko egune ondo hobeto jun izatea, eta, bueno, ba, saiatuko gara bintzat. Atxe den hartu ba, eta zortion biharko. Ba, izkarkasko. Ana sabía que arranca la competición en este velodromo de Minsk, en estos Juegos Europeos, en la prueba de puntuación, una prueba en la que el ritmo no ha sido demasiado constante, Ana, y en el que una prueba en la que no sé, no sé qué sensación te ha quedado. Quizá esperabas estar un poquito mejor en, en la carrera. Sí, la verdad es que sí que me esperaba estar mejor, ¿no? Pero bueno, ha sido una carrera bastante extraña y no sé, había creo dos muy muy favoritas y todo el mundo les ha puesto pues todo el peso a ellas y ya desde el principio ha habido pues alguna escapada en que han cogido vuelta enseguida y, y ya eso ha mo modificado toda la carrera no todo el mundo quería que esas dos favoritas eh, pues remontasen nadie quería dar la cara eh, las favoritas también se han visto que todo el peso era para ellas y no, no, ellas solas no podían y, y bueno pues eh, a mí sí que sí me queda un poco mala sensación. ¿no? Eh, mi estrategia era esperar un poco hacia el final, pero quizás visto ahora, una vez acabada la carrera, he esperado demasiado. Tenía que haberme movido antes, pero bueno, pues son cosas que pasan y nunca sabes cuándo acertar. ¿no? Pero bueno, eh, hay, que, hay que seguir y pues ya pensando en el día de mañana en el que espero poder hacer algo mejor. Como bien dices en las últimas vueltas sí lo has intentado ese corte con cuatro corredoras en el que sin embargo nadie entraba al relevo ha caído toda la responsabilidad de, de ese intento sobre ti y así es muy difícil no imponerse a, al grupo principal sí está claro cuando llevas eh, gente a rueda que no quiere dar la cara y el pelotón tan tan cerca pues pues es difícil no pero bueno pues había que intentarlo y, y nada pues luego pues por desgracia nos han cogido a cuatro o cinco vueltas del final y ya pues me quedaban pocas fuerzas no para intentar hacer un buen sprint final y bueno pues no ha podido ser pero pues bueno te digo ya pues a pensar en mañana no queda otra mañana la carrera de scratch una prueba en la que a diferencia de hoy si la prueba mantiene un ritmo más constante si la prueba un poco más eh, ligera por así decirlo eh, todo eso beneficiará el hecho de que puedas estar ahí luchando por unas mejores posiciones. ¿no? Sí, sin duda. Eh, la verdad es que ojalá mañana se llegue al sprint y bueno, pues eh, a, ver, a ver si tengo suerte, ¿no? Y, y, y consigo una buena rueda, porque como se lance el scratch desde muy lejos o el sprint, vamos, y, y me pille mal colocada es muy difícil, ¿no? Eh, de, mmm, adelantar puestos. Por lo tanto, pues, tendré que intentar estar atenta, bien colocada y a ver si soy capaz de hacer un buen puesto final. Bueno, pues nada, que descanses y mucha suerte para mañana. Dale, es que